Bueno, jarraituko dugu eta esperientzien azoka honetako beste bi egitasmoak ezagutuko ditugu jarraian, bai? Horretarako, Pasaiatik gurekin daukagu Eli Astiazaran de Miguel, bera Pasaiko Udaleko Eskubidean planaren koordinatzailea da, eta, Pasaian urteak daramatzate aurretan erabeak udal politiken erdigunean jartzeko ahalegin batean, eta, beak pixkat esplikatuko egu nerabekin parte hartzea zer eta nola lantzen duten Pasaiako udaletik. Eta, beste hirurak, Asteasuko ekipazoa, hauek, hola ditzen dio hasik da alaxeria. Asteasutik etorri zaizkigu, Pili Legarra Kortajarena, bea psikologoa da formakuntzaz, eta Asteasuko alkatesa, 2011 urtetik. Bere ondoan Garazi Jauregi Mendizabal, Asteasuko hezitzailea izan da azken 6 urte hauetan, eta azken urte honetan, nerabeen prozesu parte hartzailea gauzatzen diardu, bere ondoan dagoen Beñatekin batera. Beñat García Escribano, 15 urte zituela hasi zen hezitzaileen munduan Asteasuko eskola kirolean, eta ordutik heziketa munduan jardundu gaur egunera arte. Orduan lehen bezala, Eli, nahi baezu hasizu, eta ondoren Asteasu, eta bukaeran galderentzako tarte irekiko da. Egunon, eta eskerrik asko gure esperientzia kontatzeko aukera emateagatikan. Eskubidean plana 2008 urtean sortutako plan bada, bere izena berez aurtan erabeen eskubideak bermatzeko plana litzateke luzegia gelditzen zen, eta eskubidean hitz jokora laburtu genuen bai. Batez ere plan honen egitura azalduko dizuegu, baina pixka bat hobeto ulertzeko bai merezi du planaren helburua zein den esatia, azken batean aurtan erabeen eskubideak eskubideen defentsa egitea, beraien eskubideak urraz daitezen baldintza egokiak sortza izateke helburu nagusia, eta gaur egun 5 lerro estrategiko dauzkagu definitutak, prebentzio arloa ikutzen du, adingabekoen harrera ona egitean arloa, balioak, askotariko eskaintza kalitatezkoa, segurua aurtan erabe zuzendua, eta hor, 5. ikusiko duzu guretzako oso garrantzitsua eta esplizitatu nahi genuena nola baite aurtan eraben benetazko parte hartzea bultzatzea, eta herriko aurretan erabeak sujeto politiko aktibo bihurtzea bai. Esan bezala pixka bat gu planaren egiturari eman nahi dugu gaur garrantzia, eta hor 2008tik gaur egun arte ibilbidea luzea egin dugu pixkanaka saretze lan bat, eta komunitatea osatzeko lan bat egin dugu. Oso argi geneukalako hasiera batean udalak sustatutako plan bat izan zen, udalak bera bakarrik ezin duela alako erronka potoloari aurre egin, eskubideen defentsa hori ez dela soilik udalaren ardura denona dena, ardura partekatua dela, eta elkarrekin lan egitea ezinbestekoa dela edozein helburu lortzeko bai. Eta hori izan zen nola bai, saretze lan hori egitean arrazoi edo premisa nagusia. Egitura batetikan udal mailan badaukagu sailarteko maila deitzen diogun organo edo egitura bat, eta bertan parte hartzen dugun zerrenda ikusten dezute alkate litzateke planaren eta udal mailan arduradun politikoa, eta gero sustapen arloko edo teknikari desberdinek parte hartzen dugu, euskara sailekoak, gazteria sailekoak, gizartekintzak, kirola, hezkuntza eta kultura, udaltzaingoa, berdintasuna, migrazio eta aniztasuna, eta planaren koordinazioak kasuntan nire eskulegokena bai. 15ean behin 2008tik 15ean behin biltzen den gune bat da,
Eta, bueno, udal mailan dagoen gune horrez gain, beste 3 gune sortzen junginan, 2008, 2016 bitarte hortan bai, azken batean, herrian aurretan erabekin zuzenean lan egiten duten, bueno, eragile hoiekin bai, batetik ditugu herrian aurretan erabekin lan egiten duten kultur, kirol eta esialdiko elkarteak, 17 bat elkarte lirateke, eta hoiekin, bueno, elkarten gunea deiturikoa sortu zen, hezkuntza komunitateari lotuta Pasaian dauden 4 ikastetxeek parte hartzen dute hezkuntza gunea deitzen zaionean, eta 3. kalitzateke udal zerbitzuen gunea. Hau da, udalak aurten erabei eskaintzen dizkien zerbitzuak osatzen dutena. Bertan sartzen dira antzerki eskola, musika eskola, ludoteka, gaztelekuak, kuadrilategi egitasmoa, harrera on egitasmoa, liburutegiak, kiroldegiak, bai, ordu, gune anitzare horiek 3. hankabaldirateke bai. Esan gune mistoak diala, 3 horietan parte hartzen dute batetikan, elkarte, ikastetxe edo udal zerbitzutako ordezkariek eta udal teknikariek ere, aipatu duten sailarteko mahai hortan parte hartzen duten, bina teknikari ere banatzen gehala. Ordu, badaukagu hori, 2016 arte esango genuke. 2017 urtean, momentu batean konturatu ginen, lehendik ere pixkanakan hasea ginen ja hausnarketa edo kontrasan bat jarri genuen mai gainean, ez hemen gabiltza aurtan eraben eskubideen defentsan, baina non ditugu plan guzti hontan aurtan erabeak, ez azkenan sujeto pasiboak dira, planaren kontsumitzaile hutsak dira, non dago beraien parte hartzeko eskubidea. Nolabait kontrason horri buelta nahian edo aurtan eraben parte hartza erdigunera eramateko lanean hasi ginen, beraientzako ere, planaren erdigunera ongo lehal ditzateken gune bat edo sortuz, bai, espazio bat beraiek protagonista izateko. Nola egin genuen ibilbide hori? Lehenengo ikusi genuen, herrian, aurreketan erabek, nola bizi duten herria, nola bizi duten beraien egoera, horrein inguruko diagnostiko bat egin genuen, batez ere beraien iritzi eta hitza izan zen hor garrantzitsuna, gainerako eragilek osatuta, eta diagnostiko horretatikan ekintza plan bat egin genuen, bai, hor ikusizian behar edo lantzeko gai garrantzitsu horiek, ekintza plan batera eraman genitun, eta udal mailan ere bi mugarri edo esango genuke jarri genitun. Batetikan 2017 urtean hau batez onartu genuen, onartu zen udal batzan aurtan eraben parte hartzerako gune bat sortzea, eta gerora ere konpromiso politiko bat egontzan, aurtan eraben itzuri edo entzuna izateko eta kontutan hartzeko udalaren aldetik. Irudi bat, udal batzarena. Eta ulitzateka aipatu duten egitura hori irudikatzeko modu batez, plan honetan, aurtan erabeak erdigunean ditugu, eta bere inguruan, komunitatea osatzen dugun, eta beraien bueltan, dauden eragileak edo, ikastetxeak, udaleko teknikari da politikariak, elkarteak eta udal zerbitzuak, bai. Ordu, hor ikusten denola bait, guztien implikazioa edo. Lehen aipatu detenean kontrasan hori, nola hortan erabeak nola ekarri erdigunera hor, planaren bueltan gabiltzen eragileak, elkarrekin edo elkarlanean lan egiten dugu, eta hor gure buruak prestatzeko ere tarte hartzen dugu. Eta prestakuntza hortan eraben parte hartzean inguruko prestakuntza jasotzea ezinbestekoa zaigu, eta urtero saiatu izan geha, prestakuntza teorikoa, praktikoa, esperientzia desberdinak ezagutu, partekatu, eta guretzako hortan eraben parte hartzea, lehen leirek aipatu zer da parte hartzea, gazteleku batera etortze hutsa parte hartzea da, guk ere hasiera batean desberdin ulertzen genuen bakoitza parte hartzea zertzen, nola egiten zen, eta beharrezko ikusi genuen guztiok nolabait parte hartzea ulertzeko modu berdina edo partekatu aukitzea, eta gure definizio propioa edo osatu genuen, eta hor azpiko laukian daukazuen definizio hortara iritsi ginen, bai, ez dut oso ondo ikusten, orduan irakurriko izuet hemendikan, bai.
komunitate antolatu eta ahaldundu bat lortzeko prozesu dinamiko eta inklusiboa, eraikuntza kolektiboan eta elkarlanean oinarrituz, pertsona guztien ahotsa entzun eta kontuan izanik eraldaketarako sujetu politikoak eraikiko dituena. Nolabait, adostasun horretara iritsi ginen, eta hori da, saiatzen gana gure egunerokoan, lantzen. Esan, lehen aipatu dut, ez, udalbatza formalki organo hitza aipatu dut, baina, ez da, igual, hobeen definitzen digun kontzeptua. Azken 3 urteetan egitura bat sortzen, jungea egitura bat, paperean daukagu idatzita, eta gero errealitateak egitura horren, malgutasuna beharrezkoa dela esaten digu, eta bitan dakagu banatuta, gaur egun, nola nahi dugun parte hartzea, oze, espazio eskaintzen zazkien aurtan erabei. Batetik handitugu ikastetxeak, eta hor ikastetxeetan gero azalduko gizkizudan guneak ditugu, eta bestetik barrutiak. Lehen ez eta ipatu, baino Pasaia herri bat da, baino 4 herri txiki edo 4 barrutik osatzen dute, orduan, barruti bakoitzan ere, espazio bat edo daukagu, bai. Ikastetxetan zer eta nola. Hiru ikastetxek parte hartzen dute, azkenean momentu honetan taldeak dauzkagulako lehen hezkuntzan eta DBH-en, eta herriko 3 ikastetxeak daude hontan murgilduta. Bakoitzak bere aukera, nahi eta mugen baitan antolatzen ditu. Ikastetxe bakoitzan daukagu lehen hezkuntzan talde bat, eta derrigorrezko 2. hezkuntzan talde bat, edo ikastetxean samezela tamaina eta aukeren arabera gehiago. Eta gero koordinazio gune bat daukagu. Koordinazio gune horretan parte hartzen dugu udaleko ordezkariek, ikastetxetako ordezkariek, izan zuzendaria, orientatzailea, tutoreak, kasuan kasu, eta ikasleek ere, bai. Eta gutxo gara bera ikasturteka funtzionatzen dugu, eta hilabetean saio bat egiten dugu bataz beste, eta gero, sortzen dian lan eta beharren arabera, lan saio gehiago egingo ditugu, baina, buruan izateko hilabetean lan saio balditzateke, eta koordinazio gune horretan azken batian, bidea egiten ari ganez, sortzen dian behar, hartu beharreko erabaki edo horiek lantzen ditugu. Gure lan egiteko eskema honekin azkenean zer bilatzen dugu? Komunitateko edo aurretan nerabeen eremu desberdinetan eragitea. Ikastetxetako taldekin hezkuntza formalean eragiten ari gara. Barrutietan, aisialdian eta hezkuntza ez formalean eragiten dugu, ikastetxeak inplikatzen ditugu hezkuntza formalean, udal zerbitzuak eta bertako hezitzaileak inplikatzen dira hezkuntza ez formalean. Udalean ere eragiten ari gea, hau ezak nola kendu. Markatu. Itxoena. Bai. Hori azkenean udalean ere eragiten ari gea, eta, aurretan eraben bitartez ere gurasoen gana iristea da gure helburua hor baitago gure beste erronketako batez, oraindikan sortu ez dugu, gurasoen gune hori edo sortzea. Azkar joan bierdet. Ze ezaugarri dauzka Pasaian sistema honek, batetik borondatez parte hartzen dute, aurreta nerabek, iritzi kritikoa sortzeko eta hausnarketarako espazioak dira. Lehen aipatu dut, edo oso garrantzitsua da malgutasunaren kontzeptu hori ez, desberdin jokatzen da momentu eta egiten ari den bidean arabera. Kasu batzutan, hartu emana, gune horrek izango da hartu emana lantzen ari den gaian arabera udaleko teknikari batekin, agian ikastetxe batera jungo da gaien bat lantzea, barrutietan dagoen talde baten gana jungo da, politikariekin ere beste saiatzen gaurtean gutxinez bitan elkargune bat sortzen, batzutan izango da
udalaretoan, beste batzutan kalean izango da ekintza baten ostean, orduan pixka bat, hori ez dakagu formula bat itxia, bai. Eta, guretzako hori, guzti hori aldaketa prozesu bada, eta lehen definizioan aipatu dutena ez, ahalduntzearen garrantzia bide guztiontan, eta gutzako ahalduntzea, bauxe, ardurak hartzea da, komunitatean ardura horiek bizitzea, eta, politiko moduan eraldatzen jutea. Lantzen ditugun gaiak, ze gai proposatu izan diagune horietan, partaideen aldetikan, espazio publikoan eraldaketa, hor konponketak, zer hobetuko lukete beraiek kalean zer hobetu, zer konpondu, jolasgune berriak, gaztentzako espazio berriak, azpiegitura eta instalakuntzen ingurun ere proposamenak dituzte horien kudeaketan ingurun esaterako, kalean nola sentitzen dian ere landu nahi izaten da, tratu onak sustatzea beste multzo balitzateke, emozioen lanketa bat egiten da, balio desberdinak ere lantzen dira, eta horrek, argazketan ikusten dira, ez da. Inguru geroren zaintza ere, ohiko gai bat da, garbitasunaren gaia, edukiontzia eta zaborrontzien azterketa, berdeguneak, eta esialdi eskaintza, bazkenean nerabe zutzen dutako esialdi eskaintza, horren inguran ere bueltan aitzen geha, eta hortarako, saiatzen geha hori, udal zerbitzuekin elkarlanian, edo, zerbait proposatzen eta beraiek gauzatzen. Horregin dian ekintza desberdina, jolasguneak diseinatu eta eraikitzen ibilidia bibarrutitan, kanpaina desberdinak egin dia, lan saio desberdinak, eta askar jongo naiz. Ordu, guzti honekin, aipatu detena, eskubideen inguruko kontzientzia bat sortzen da indartzen dugu, haurrak eta nerabeak aktorea sozial moduan, ikustea lortzen da, ahalduntze prozesu hori gauzatzen da, aukera ematen dugu jakiteko nola sentitzean dian herriko nerabeak, pasaia eraldatzen ari gara ari dira beraiek, herria hobetzen beraien proposamen eta lanekin, gobernantza eredu berriak praktikan jartzen ditugu, eta komunitate sare hori osatzen nahi geha. Azken batean honek ekarri duguna da lortzea eskubidean plana, udal plan bat izatetikan, herri proiektu edo herriko plan bat izatea pasadala. Zailtasunak noski ere bidean topatzen dira, ez? Behin da berrez aipatu da gaur goizan, zer aurten ere beraien kultura propioa dute, beraien bizipen propio dituzte, eta kasu honetan guk egokitu behar dugu beraien ezaugarri edo bizipen horietara, bai, helduzentrismotik atera, eta metodologiak egokitu behar ditugu, ludikotasunari garrantzia eman behar ditugu, konturatu gehan, erabezaroan ere hor eten bat egiten dugula, eta garrantzitsua da lau kontinuum bat bezala ikustea ez, eta gaztaroa ere hor dagoela, eta gazteekin ere bide hori egiten jarraitu behar degula, eta gazteak ere erreferente bezala erabili, ez hitzaile lanetan jarri beraiek ere gero modu naturalago batean nerabeekin aitzeko, etengabeko prestakuntza bada guretzako, ez etengabe gabiltzalako ikasten bidea beraiekin elkarlanean egiten, eta hoxe, bidean ere baitugula erronka mordo batez, sentsibilizazio oso garrantzitsua da aurrak benetan sujeto politiko aktibo bezala ikusteko, udal mailan ere baitugu erronka mordoa, gure gaitasunak modu koherente batean indartzeko zeregin guztiontan, lehen aipatu duten gurasoen foro hori ere, hor daukagu erronken artean, hoxe litzateke korrika eta presaka gaur aurkeztu nahi genuna.